Kaledorkaiko hitza erromanez da, eta biharko hijitoak esan nahi du. Elkarte hau hasi zen tio Manuelen Ametzerekin, bere kabusik hasi zen ikasten, eta ikusi zuen behar batzuk. Zagutzerakoan Kaledorkaiko nik nengoen institutoan. Eta nik beti jakindet zehozer gehiago nahi nuela egin. Ez da ikusten hainbeste hijitu bat institutoratik gehiago iristea. Ezagutu nuen beste hijitu batzuk nun beraiek ikasketak zituen, beraien lana eukitzen zutuela, eta azkenean nik eren nahi nuen hori. Niretzat referentzi handia eta izugarria izan zen, eta oraindik da. Kaledorkaiko niretzat laguntza izugarria izan da. Elkartean daukagun helburu nagusiak dira aholkatzea, sentsibilizatzea, bestei laguntzea, ze batzuetan ez dira kapasaiek bakarrik gauzak egitea eta gure apoioarekin egiten dute. Lan egiten dugu bai familiekin, bai gizartearekin, eskoletan ere lan egiten dugu, eta gure asmoa da ijitoen herria edo ijitoen kultura zabaltzea, ez? Bakarrik ezagutzen dute telebistan edo ikusten dutena, eta azkenean guretzat harri handi bat da. Zeren hori ez da gure errealitatea. Alde negatiboetan gaude sartuta, eta hori aldatu nahi dugu. Denok pertsona gara, eta bakoitza bere kulturarekin, bere izarearekin, bere hizkerarekin, eta azkenean mundu honetan behar duguna da denok berdinak izatea. Desberdinak, baina modu berean berdinak.